Bideo honetan, mailen metodoa azalduko dugu. Lehenengo, mailen metodoa esplikatzeko, maila korronteak nola kalkulatzen diren, hau da, ekuazio sistema nola planteatzen den, azalduko dugu. Behin maila korronteak kalkulatuta, bigarren parte batean, ikusiko dugu nola maila korronte horietatik abiatuta, zirkuituko edo intentzio edo korronte kalkulatu daiteke. Mailen metodoa planteatzeko, lehendabiziko pausua zera da. Zirkuituan mailak identifikatzea. Maila bat, zirkuituko bideitzi bat da, barruan ezarrez daukan bideitzi bat, hain zuzen. Orduan, gure zirkuitu honetan, ba, bi maila ditugu, lehendabiziko bideitzi hau, barruan ezarrez daukana, eta bigarren bideitzi hau, barruan ezarrez daukana. Bi maila. Maila bakoitzeko, maila korronte bat izango dugu, norantza konkretu bat daukana. Biei norantza berdina jarriko diegu. Adibidez, gure zirkuitu honetan, maila korronteak horrela irudikatuko ditugu. Orduen norantzean. Eta lehenengo mailako korronteari iazpia deituko diogu, eta bigarren mailako korronteari iazpi be. Gehiago izango bagenitu, ba, iazpi ze, iazpi de, eta bar. Maila korronte hauek ez dira benetako korronteak, hau da, guk asmaturiko existitzen ez diren korronte batzuk dira, eta mailan zehar bideitzia egiten dutena. Hau da, horrela isten diren korronteak izango dira. Orduan, lehendabiziko galdera da, nola planteatuko ditugu edo nola kalkulatu daitezke maila korronte hauen bitartez, zirkuituan berez agertzen diren korronteak, hau da, adarretatik dabiltzan korronteak. Ba, horretarako ingo duguna da, zirkuituan adarrak identifikatu, zirkuitu honetan batetik adarra daukagu, gero bigarren adarra hau, eta gero hirugarren adarra hau, eta adar bakoitzeko adar korronte bat idatziko dugu, nahi dugun norantzean, guztiz arbitrarioa baita. Esate baterako, lehen da biziko adarra honetan, ba, iazpi bat horrela idatziko dugu, bigarren adarreko korrontea iazpi bi horrela idatziko dugu, eta hirugarren adarreko korrontea iazpi iru horrela idatziko dugu. Behin, adar korronteak idatzita, adar korronte horiek maila korronteen menpe nola kalkulatu azalduko dugu. Bueno, horretarako hemen idatziko ditugu adar korronteak, iazpi bat, iazpi bi eta iazpi iru, eta adar korronteak oso modu simplean kalkulatzen daia maila korronteetatik abiatuta. Azkenean finean egin behar dugun gauza bakarra, ze da. Adar bakoitzeko ikusi behar dugu zenbat mailek zeharkatzen duten edo pasatzen diren zenbat maila pasatzen diren adar horretatik eta maila bakoitzeko begiratu. Adar korrontearen norantza maila korrontearekiko. Berdina bada batu egingo dugu, aurkakoa bada kendu egingo dugu. Esate baterako. Ibat korrontea kalkulatu nahi baldin badugu, hemen lehenengo adarra daukagu, eta lehenengo adarretik pasatzen den maila bakarra iazpia da. Iazpi be, kanpo gelditzen baita. Orduan, maila ibat kalkulatzeko, iaren menpe izango dugu bakar-bakarrik, eta gero, ibatek norantza hori dauka, iatek norantza berdina dauka, beraz, ibat hori, ba, zuzenean iazpia maila korrontea izango da. Bigarren adarrean berriz, ikusten dugu, ba, bigarren adarra ia eta ibe mailek zeharkatzen dutela, beraz, ia eta ibea hartuko zaizkigu, eta ia agertzen da ibiren aurkako norantzean, eta ibea agertzen da ibiren norantza berdinean. Beraz, ia kendu zagartuko zaigu, minus iazpia, eta iazpibe batuz, gehi iazpibe. Eta bukatzeko, hirugarren adarrean, B maila baino ez daukagu, ibek eta iruk norantza berdina daukate, beraz, iru zuzenean iazpibe izango da. Behin, adar korronteak maila korronten menpe adierazi ondoren, urrengo pausua zera da. Ekuazio sistemak idatziko ditugu, ba, korronte hauek kalkulatu ahal izateko. Eta idatziko ditugun ekuazioak, ba, Kirchhoffen legeak izango dira, eta erabiliko duguna da, ba, maila bakoitzeko, Kirchhoffen lege bat, azken finean bideitzi bata, beraz, Kirchhoffen bigarren legea bete behar da, hau da, puntu batetan hasi eta puntu berdinean bukatzen baldin badut bide osoa eginda gero, agertzen diren tentsio guztien batuketak 0 eman behar. Hori da hain zuzen guk planteatuko duguna. Planteatzen hasi baino lehen, egingo duguna da, zirkuituen agertzen diren tentsio guztiak markatu. Horretarako, bueno, batetik ditugu pilak eta beste aldetik ditugu erresistentziak. Tentsioa pila, oso simplea da, ba, polo negatibotik polo positibotik bora dijuan tentsioa, eta pilaren balioa daukana. Hau da, gure kasu honetan, tentsioak norantz hori izango luke eta bere balioa 6 izango litzateke. Erresistentzi baten kasuan, ba, egiten dana da, erresistentziatik pasatzen den korronteak, kasu honetan, ibat adar korrontea,
korronteak izan behar du. Erresistentzian daukagun tentzioaren aurkako norantza. Beraz, tentzioaren norantza, korrontearen aurkakoa. Eta bere balioa, omen legeak emango digu. Hau da, erresistentziaren balioa, bider pasatzen den korrontea. Hau da, bat, bider, ibat. Bigarren erresistentzioaren, adar korrontea goruntzu di joan ez, ba. Tentzioa beruntz, hemen pila bat daukagu, polo negatibotik polo positibora, beste pila bat, polo negatibotik polo positibora, eta bukatzeko erresistentzio honetatik pasatzen den korrontea hiru da, beruntzko norantzan, beraz, tentzioan goruntzko norantzean, eta bere balioa zei izango litzateke. Ba, erresistentziaren balioa, zei bider hiru. Bueno, behin, gezi guztiak identifikatuta, egin behar da, gauza bakarra da, bidea ibili, gezia norantza berdinean agertzen baldin bada batu, aurkako norantzean agertzen baldin bada kendu, eta hasi eta bukatu. Puntu berdinean, beraz, gezi guzti horien batuketak 0 behar du. Bueno, ba, idatzi ditzagun beraz, Kirchhoffen bigarren legeak. Lehenengo mailatik hasita. Hemendik horra joateko, ba, ze. Hortik horra joateko, ken, aurkako norantzean ibiltzen baitugu, bat, bider, iazpi bat, omen legeak ematen digun, tentzioa. Erresistentzia honetan, norantza berean, gehi, bi, bider, iazpi bi, eta hemen aurkako norantzean ken sorgailuaren balioa bi. Hasi eta bukatu puntu berdinean egin dugunez, ba, berdin 0. Berdin, bigarren mailanetan, gezi hau batu, kendu, kendu eta kendu. Eta hasi eta bukatu puntu berdinean. Zuzenari atziko dugu beraz, bi sorgailuaren balioa, ken bi bider iazpi bi, pilan erresistentzian erortzen dana, ken 8 pilan erortzen dan tentzioa, ken 6 aldiz iazpi iru berdin 0. Bueno, terminoak birrantolatuko ditugu ekuazio sistema pizkat txukuntzeko, alde honetan aldagaiak utziko ditugu, alda korronteak, eta beste aldera termino independentea pasatuko ditugu, alda sorgailuak. Beraz, hemen, sorgailuak sartza dituzten terminoak. Ken iazpi bat gehi bi azpi bi idatziko dugu, berdin eta beste aldean 6 ken bi lau beste aldera pasatuta, minus lau, minus bi azpi bi, minus iazpi bi parkatu, ken 6 aldiz iazpi iru, berdin bi ken 8 minus 6 beste aldera pasata 6. Ekuazio sistema hau ebazten saiatzen baldin bagara, ikusten dugu, bi ekuazio ditugula, baina hiru aldagai, i bat, i bi eta hiru beraz ezin izango genuke ebatzi. Baina, aurreko pausuan ere, zer egin dugu. Hiru aldagai hauek, bi aldagairen menpe bakarrik idatzi, ia, eta iazpi be. Beraz, guk ekuazio hauek hartu, eta hemen behan ordezkatzen baldin baditugu, bi ekuazio, eta bi ez ezagun dituen ekuazio sistema bat lortuko dugu. Bueno, hori izango da beraz, gure hurrengo pausua. I bat jartzen duen tokian, jarriko dugu ia. Beraz, minus ia. Gehi bi aldiz ibi, baina ibi esan dugu dela minus ia espia. Gehi ia espi be, berdin minus lau. Eta hemen, minus bi aldiz ibi, esan dugu moduan minus ia espia. Gehi ia espi be, ken zei aldiz iru, eta iru ia espi be da, berdin zei. Berriro ere, ekuazio sistema txukunduta, ba, hemen elitzegu minus iru aldiz iazpia, gehi bi aldiz iazpi be berdin minus lau, eta hemen minus bi aldiz, opakatu, plus bi aldiz iazpia, eta ken 8 aldiz iazpi be berdin zei. Ekuazio sistema hau, bi ekuazio eta bi ezagunekin, ebatzi daiteke, pues edozein ekuazio sistema ebazteko, edozein metodo erabilita, eta hori egiten baduzue, lortzen diren emaitzak, hau ez dago, tira, iazpiak bat balio du, korronte bat danez, amper bat, eta iazpibek balio du, minus 0,5 amper. Eta horrela, lortuko genituzke, maila korronteak, prozedura hau jarraituta. Bueno, urrengo galdera zera da. Bueno, behin maila korrontea kalkulatuta, nola kalkulatu daiteke, zirkuituan agertu daiteken, edo zein tentzio edo korronte. Eta horretarako, urrengo horri da pasatuko gara, urrengo horri honetan, batetik izango dugu, ba, lehen adierazitako zirkuitua, eta bestetik, ba, aurreko zirkuituan, ba, markatu ditugun tentzioak,
adar korronteak eta maila korronteak. Demagun, korronte bat kalkulatu nahi dugula, esate baterako. Zirkuitu honetan, ba, sorgailutik pasatzen den iazpige korronteari kalkulatu nahi dugula. Korronte bat kalkulatzeko prozedura aurrekorrian esplikatu dugu, da egin behar dugun gauza bakarra zera da. Ze adarretatik pasatzen den identifikatu, eta gero, adar horretatik ze maila pasatzen den ikusi, eta gero, ikusi mailaren norantza eta korrontearen norantza berdinak diren edo aurkakoak diren zeinua erabakitzeko. Ba, gure kasu honetan IG korrontea erdiko adar honetatik pasatzen da, erdiko adar honetatik IASP-A eta IASP-B pasatzen dira eta IG-ek beruntzko norantza baldin badoka, IA-ren norantza berdina doka eta IB-ren aurkakoa. Beraz, IG korronte hori zuzenen izango da IASP-A ken IASP-B. Hau da, lehengo balioak ordezkatuz, bat ken minus 0,5, hau da, bat koma bost amper. Demagun orain, V-ASP-B bat tentzio hau kalkulatu nahi dugula. Orain, adierazi dizu edan, V-ASP-B bat tentzio hori. V-ASP-B bat kalkulatu nahi baldin badugu, ba, bueno, inbehar duguna da, tentzio bat kalkulatu zirkuitu batean, eta zirkuitu batean tentzio bat kalkulatzeko inbehar duguna da, abia puntutik, bukaera puntura dihuan, edo zein bide jarraitu zirkuituan zehar. Esate baterako, nik bidea jarraitzen baldin badut, hortik horrako bide hori jarraitzen baldin badut, hemen ditut, kontutan izan behar ditudan, tentzio desberdinak, pilakoa, erresistentzia ontakoa, eta beste pila ontakoa. Hau da, tentzio daukat, norantza berdinean, tentzio hori kontrako norantzean beraz kendu behar dut, eta beste tentzio hau kontrako norantzean beraz ere kendu beharko dut. Eta, hiru gezigorri horien balioak aurrekorrian ere erabili ditugu, Kirchhoffen bigarren legeak planteatu ditugunean, beraz zuzenean idatziko dugu V-ASP-B bat tentzio hau horrela. Lehendabiziko osagai hau, pilaren balioa, 2 volt, ken erresistentzian erortzen dena, bi aldiz, baina kontuz bider IASP-B adar korrontea erabiltzen ari garen aldagaiak lehen markatu ditugun adar korronte hauek tentzio hauek eta maila korronte hauek baitira. Eta bukatzeko ken, sorgailu honetan erortzen diren 8 volt horiek. Beraz, hemen zer daukagu, minus 6, ken bi aldiz IB, lehen ere esan dugu IB-ek zenbat balio zuen, minus IASP-A gehi IASP-B, eta bueno, minus IASP-A ken IASP-B hemen daukagu, IASP-A ken IASP-B bat koma bost amper baldin bada, minus IASP-A gehi IASP-B minus bat koma bost amper izango da, eta ondorioz hau zer da, minus 6, minus bider minus plus, gehi iru, minus iru volt. Guk V bat kalkulatzeko, esan dako bide hau jarritu dugu, baina V bat kalkulatzeko abia puntutik bukaera puntura tijuan edo zein bide jarritu daiteke, esate baterako, kanpoko bide hau, edo azpiko beste bide hau. Zer gertatuko litzateke esate baterako azpiko bide hori jarratzen badugu. Hau da, bide hau jarraituta, bakar-bakarrik tentzio hori gehitu beharko genuke. Hau da, hemen agertzen zaigun tentzio hori. Bueno, kasu horretan, bide bat kalkulatzeko, beharko genuke nazi izango litzateke. Norantza berdinean dihoa, zei aldiz bider IASP-B iru. Gokoratu, irugarren adar honetan goazela. IASP-B iru, lehen ere idatzi dugu IASP-A eta IASP-B beren menpe, IASP-B zen. Zuzenean, eta IASP-B beren balioa minus 0,5 amper da. Beraz, horrela ere minus 3 volt lortu dugu, baina askoz simpleago eginda. Beraz, oso garrantzitsua da, mailen metodoa aplikatzen dugunean, kalkulatu behar diren aldagai horiek nola kalkulatu ditugun aldez aurretik pentsatzea. Aldan biderik simpleena erabiltzeko.